ondo, gustoa, disfrutatzen, atzo egin genuen parranda txiki bat, eta jendearekin primeran, eta giroa hau ikusita deseatzen. Berrikuntza txiki batzuk ere sartu dituzue, adibidez ikusi dugu udal korporazio ere herrian zehar ibili dela. Zer da egin duzuena? Bai, egin dugu pasealdia, udaletxetik Elizara eta gero Santiago egoitzara bisita egin dugu, eta txistulariekin, eta Santiago egoitzatik udaletxeako buelta. Hala ez zara libratuko eta dantza egin beharko duzu. Bai, hoi gustoko dut. Nei dantza egitea asko gustatzen zait, ez dut inongo problemeik. Bai. Ze egongo zarete udaleko korporazioko guztiak dantzan edo nola eginkoteko asmo duzu? Bai, zinegotzi guztik atera behar dugu, baten bat ezin du, gaixori dagoelako, baina gainontzen, denok atera behar dugu. Animatuta zaudete festetarako? Bai, guztua, gainez festa luzia ditugu eta oso animatuta.